COVID-19 gaixotasun berria denez, alderdi asko oraindik ez ezaguna dira edo denborarekin doaz ikusten eta ikasten. Eta horietako bada, bai ospitaleratutako paziente batzuen artean eta baita ospitaleratu beharrik izan ez zuten infektatu batzuk, denbora luze igaro ondoren ere sintomak izaten ari direla, iraun egiten dutela sintoma hauek, ezta? Hoien artean, kezka handiena sortzen dute hain justu, ospitaleratu beharrik izan ez zutenek ez zaielako jarraipenik egin eta ez ditugu ezagutzen ez zein diren ez zenbat. Eta horregin diren ikerketetan ikusi dira sintoma horiek benetan aintzat hartzekoak direla. Adibidez, bada ikerketa bat Herbeheretan egindakoa 1600 pertsonekin, horietatik 85%ak ez zuen ospitaleratu beharrik izan, beraz ez zen larria, eta 85%ek ez zekan inolako osasun arazorik infekzioa izan aurretik. 4 hilabete igarota, 88%ik neke ikaragarria zeukan oraindik, 75% arnasa hartzeko zailtasunak, 45% estutasuna bularrean, 40%ak buruko mina, 126 muskulotako mina eta 122 bihotz taupadak areagotuta zituzten. Horrez gain, sintoma neurologikoak eta bestelako gabezia batzuk ere zituzten, adibidez, memoria galerak edo kontzentratzeko zailtasunak, aldarnioak ere, orduan, larritasun nahikoa sortzen duen gaia da. Hori dela eta, gero eta ikerketa talde gehiago daude mundu osoan, gai hau aztertzen, ikusteko batez ere ze pertsonetan dagoen arriskua horrelakoa gertatzeko, zer egin daitekeen prebenitzeko, tratamenduri ote daukan eta ze tratamendu izango litzatekeen kasu bakoitzerako, eta azken finean hobeto ezagutzeko COVID iraunkorra edo epe luzekoa.